Goia gora berez izan zen, nik Foru Aldundiari egin nion proposamen bat, hau da, antzerki gidarik ez dago, euskeraz, inoiz ez da egin, eta nire proposamena zen eskoletan edo eskolaz kanpoko irakasleek eukitzitzaten tresnak antzerkia egiteko. Baina antzerkia osotasunean, ez bakarrik ariketa batzuk, baizik eta antzerkiaren historia nola jorratu daiteken, nola jorratu daitezken antzerki mota ezberdinak, esate baterako txiste kontaketak, edo maskararekin lanketak, edo bakarrizketak, edo txotxongiloekin lantzea, edo testu antzerkia, edo improvisazioak, guzti hori nola landu diteken azken batean emaitza batera iristeko. Ikuste genuen eskoletan borondatea badago, baina askotan tresnak falta zaizki edo materiala falta zaie. Askotan ez dakite testu antzerkirik baote dagoen, edo nora jo testu antzerkiak bilatzeko, edo ariketak, ze ariketa mota egin ditezken. Badaude irakasle batzuk berezkoa dutenak jakin min hori eta hori asetzen dutenak, baina beste batzuk egin nahi dute eta ez daukate zerri heldu. Gida hau idatzi nuen, duela urteetako lana izan da, uste dut gida zoragarria gelditu dela, online dago, deskargatu daiteke, ze helburua zen pixka bat eskolek erabiltzezaten. Hau da, fotokopia bat egin nahi badute egin dezaten. Fotokopia atera nahi badiote 72. orriari atera. Eta gainera, gida honetan daude ahots ezberdinak, daude adituen ahotsak, aditu asko daude antzerki munduan ibilbide zabal eta oparo bat eduki dutenak eta daukatenak eta haiei esker ere beraien eskarmentua gidan sartzen da eta txertatzen da. Orduan, gida hau neurri batean ikastaro honetan nahi genuena zen irakaslei edo eskoletan dauden edo neskamutilekin dauden antzerki zaleei gida honen tresnak nola erabili azaltzea. Baina, gidan dagoenaz aparte, edo gidan dagoenaz azaltzeaz gain, badago askotan beraiek dauzkaten behar konkretuak, ez esate baterako, batek esaten dizu, nik antolatu behar dut ikasturte osoa, edo nik antolatu behar dut ikasturte batean batzuk dauzkat, klase batean daude beste batzuk ez, eta gero denak batu behar ditut. Kasuistika konkretu horietan zer egin daiteken, ez? Nola antolatu, eta gidak badauzka elementu horiek, baina nola aplikatu, ez? Laguntza kasu horietan, nola egin. Gure asmoa da ikastaro hau luzatzea eta urtean zehar antolatzea, eta esate baterako astean behin edo goiz bat eduki ikastaro honetan, disiplina ezberdinak landu, eta haiek eskaini ahal izateko. Uste dut ikastaroko partaideak oso feedback ona jaso dugu, oso ona, komunikazio oso handia dago, beraien beharretara egokitzen gara edo moldatzen ari gara, eta feedback hori eta dialog hori oso beharrezkoa da. Ze azken batean ez dugu egiten ikastaro finkatu bat edo kartoizko bat, baizik eta ikastaro hori moldatzen da eta gida moldatzen da beraien beharretara. Beraiek dauzkate haur txikiekin lan egiten dute edo nerabeekin mundu ezberdinak dira, baina gidan denentzako badaude tresnak, eta horiek moldatzea oso garrantzitsua da. Nik asko insistitzen diet, antzerkia egitea ez da terapia bat, horretarako badaude beste profesional batzuk, baina antzerkiak ematen du batetik hitza lantzea, ahotsa lantzea, ahozkotasuna, hizkuntzak lantzeko balio du, baina neurri batean ikasteko, jakin-mina pizteko, gorputza lantzeko, eta nola ez eskaintzeko, emozioak landu eta publikoari eskaintzeko, joan etorriko bidai bat egiten du. Talde lana oso garrantzitsua ere da, taldean lan egitea, errespetua lantzen ditu, pazientzia, eta gero lantzen du, baloreak lantzen ditu. Gizarte honetan, gure lehentasuna duten baloreak lantzeko tresna ikaragarria da, bai integraziorako, bai desberdinak bere lekua edukitzeko, bai errespetua,
bai bizikidetza, eta gauza guzti horiek lantzen ditu, eta gainera ez bakarrik gaien bitartez, hori ere lanketa bada, zer landuko dut nik antzeslanean. Landuko dut niri interesatzen zaidan gai bat, niri kezkatzen hauena, nik jaso dudana, baina agian jaso dut topiko bat, eta horrela topiko hori nire ganatu dut, baina ez dakit zergatik, eta hausnarketa hori egiteko ere balio du antzerkiak. Eta balio du ikasteko, balio du ikasteko emozioak transmititzen eta baita kudeatzen ere, norberaren emozioak kuderen bitartez ikastea. Askotan, historia ez da ikasten bakarrik jakinaz enperadore baten izena edo errege baten izena, baizik eta gizarte horretan zegoen antzerkia eta gizarte horrek zeukan bizi mota, ez? Eta hori askoz hobeto irudikatzen dugu errege baten izena, guretzat zer esan nahi ez duena, ez? Aldiz, esaten badizute, Grezian tragedia gustatzen zitzaila eta zer den tragedia eta nola jainkoak eta gizona edo Lisístrata bezalako antzezlan erabat feminista, ez? Nola idatzi zen duela 2000 eta gehiago urte, edo erromatarrei nola komedia gustatzen zitzaien eta zei gai erabiltzen zituzten, ez? Usaitxarrak, gorputzaren usaitxarra, edo hortzik ez eukitzearena, nola horren inguruan bromak egiten zituzten. Horrela, gizarte hori askoz ere gertuago sentitzen duzu, edo Erdi Aroko Shakespeare baten zergatia, edo nundi datorren kakazarra. Askoz gehiago ulertzen duzu historia antzerkiaren bitartez esate baterako. Edo pertsonai historiko bat erabili behar baduzu zure antzeslanean, ikasle horiek egin behar dute ikerketa bat, eta ikerketa hori beraiena da, ez da inposatutakoa, baizik eta berai bilatu behar dutena, edo gaur egungo historian, edo gatazken ingurukoa. Orduan nik uste dute tresna oso erabilgarria dela denetarako, bai irakurketa sustatzeko, bai ulermena, bai jakinmina, bai historia, bai baloreak, bai matematika, eta hori ere esaten diet. Ez da gero, badago gai bat beti esaten, askotan esan diet ikaslei, eta beti errepikatzen diet aurrei ere, ez? Antzerkia ez da tontoaren egitea, eta antzerkian batez ere munduan dauden gaitasun handiko pertsona gehienak daude sormenari lotuta. Hau da, antzerkiari edo zineari edo musikari lotuta. Batzuk zientzia ikasten dute, baina beste batzuk sormenean daude. Eta ez da tontoaren egitea. Ez hoxe. Eta gora teloia.